Ateliena? Ah, hori amotoko senyoren denpora zen hori, atxini zen hori, segun esate ben, Ba, orduen, klaro, ba, gizunak, eta Andreak gizunen permiso barik etxeti zioken urten. Seguro, esate ben, Zin urten. Da, ben, orduen, gero inbinta hori, bentsertu, gato bat, ben, orduen, ba, telia bat, mini buruen, ba, egurretan portala joan da, ba, telia eminite urten behar, Ez gara, usuagaz berbaz dolan bez gero, usuagaz berbaz ez, Por si acaso, orduan ez, ba, ongo zian, Tena gauze. Telia gara buru ni mini, durtu ben, bere behar egiten. Eta gizona ikusten orduan, ba, klaro. Gizona bezin izan zer. Ze telia pia, etxia dana, etxia pia. Ba, telia pia, ba, telia, ba, etxia, etxia, urten bai, dola, bera. Egurretan bai, ba, telia burun dola, eskubatzen zautzen, beste, bezarte bete egur. Urutan be, balde bete, balde eskutan, da telia buruen. Zu, nik nitu nik usien, entzutzen.